Bueno, erreza Launikaren kontra inoiz ez da erreza. Oso talde oso gogorra da, benetan baloi guztiak borrakaltzen dabe, eta orduan ezin da inoiz erreza, partidua ezin dira inoiz erreza izan. Hala eta guzti jaun eta jabe izan zarete gaurko norgehiagoan. Bai. Hasieratik baloi eukin dugu guk, eta nire ustez 80 minututik 70 edo bere zelaian egon gara jolasten, baloia geurea zen momentu guztietan. Gainera puntu bat gehiago, erasoko bonusarekin, baina agian garrantzitsuena izan da punturik ez jasotzea, ezta? Hori da, bai. Gure asmoa beti da 5 puntua tarratzea. Hori da, lehenengoa. Bigarrena da, puntuak kontra ez eukitzea. Gasteizen lehenko gunean nolan izan zen, aurten gaur nolan izan da, eta ondo, ze igez, Launika usteot izan zela talde bakarra, ensaio bat, edo ez dakit bi sartu zutela igez. Aurten ez da bezartu, ondo horretaz bai. Eta gainera, partidu bat gutxiagorekin jokatuz, ja lidertzan zarete. Bai. Hori nik ez nekian lider ginela ja, ez? Baina, akigu, liga honetan normala izango da, partidu guztiak irabaztea. Orduan, hortik aurrera, pentsatu behar dugu goian egon behar garela beti, buruan egon behar garela beti. Eta itxaron, otsaia eltzea, Espainian azteko, jolasten azteko.